Arratsaldeon, Portugalete. Arratsaldeon mundu guztiari. Eta ongi etorri Portugaleteko 50. nazioarteko folklore jaialdi honetara. Gaur uztailaren 21. da, eta 53 urte, ondo esan dute, 53 urte egingo dugu atzera. 1972 urtera. En 1972, hace 53 años, la ría tenía otro color. Aquí detrás funcionaban a tope los Altos Hornos de Vizcaya. El portero del Atleti era un tal José Ángel Iríbar. Y ese año se realizó el primer Festival Internacional de Folclore de Portugalete. Empezó un poco más tarde, a las 10:30 de la noche, y no fue aquí. Fue en el Parque del Dr. Areilza. Baina horren inguruan, datu gehiago eta lekukotza gehiago partekatuko ditugu hurrengo egunetan. Eta ez da atzera begiratzeko momentua. Ez da orainan ere inkatuta geratzekoa ere. Etorkizunara begiratuko dugu, izan ere, hemendik eta ostiralera bitarte, mundu osoko makina bat herrialde ikusi eta entzunalko dituzue hementxe, holtza gainean. Zelanda Berria, Senegal, Serbia, Italia, Georgia, Mexiko, Kuba, eta baita gure euskal taldeak ere. Iruñatik duguna euskal taldea izango dugu, dantza talde historiko eta handia. Gaur hemen, gipuzkoarrak izango dira protagonista. Debatik eta Elgoibartik etorritako Aritz eta Gurekai. Eta baita nola ez etxeko taldea ere, Elai, dantza taldea. En Portugalete, a partir de hoy vamos a disfrutar de cultura, vamos a disfrutar de movimiento, vamos a disfrutar de distintas creencias, distintas formas de bailar, distintos ritos, distintos mitos. Eta horrek guztiak kulturaren aniztasuna dakar. Eta aniztasuna aberatza izan da beti herri honetan. Euskal kultura eta aniztasuna oinarri dituen herrian, gure herrian. Eta ezertan sakondu orduko, hasiko gara, Serbiatik etorritako taldearekin. Belgradon, orain dela 80 urte, Kutbranko Svetkovic dantza taldea sortu zen. Tren konpainiaren baitan, trenaren kulturarekin lotura estua izan dute serbiarrek, eta Belgradon bereziki. Serbiak gaur egun 6 milioi terdi biztanle ditu. Belgradon kokatzen da gehiena, baina baita mendietan eta erreketan ere. Eta Antxinako mendietara joango gara. Antxinako mendietan dagoelako dantzaren sorrera. Makba izeneko ipar-mendebaldeko kokagunera joango gara. Eta hortxe, udan gaude, Antxinan, udasasoian, serbiarrek usta nola egiten zuten irudikatuko dute dantzariek. La primera canción y el primer baile que nos trae el grupo de Serbia nos va a llevar a la época de la cosecha. Y veremos a los hombres y a las mujeres cogidos de la mano en un movimiento que empezará suave, pero que luego irá cogiendo velocidad. Nos vamos a ir también a la zona meridional de Serbia y vamos a escuchar los cantos líricos que sobre todo hablaban de amor y de aventuras. Y nos vamos a ir a la Tierra Sagrada. La Tierra Sagrada de Serbia está en la zona septentrional en la que, sobre todo, se encuentran templos religiosos, aldeas, entre las que jugaban muchos jóvenes y entre las que había canciones de amor y propuestas de amor, que en este caso será de un hombre a una mujer.
Escucharéis el acordeón, escucharéis la guitarra, baina batez ere gozatuko duzue Serbiatik Kutbranko Svetkovic taldeak dakarren magiarekin. Txalo bero bat, Serbiarrentzat!
Serbiatik, energiarekin, musikarekin eta mugimenduarekin, Kut Branko Svetkovic, txaloak! Bueno, kontinentez aldatu behar dugu, eta Europa albo batera utziko dugu, eta Europatik hego mendebaldera joko dugu. Afrikako kontinentean sartuko gara, eta akaso zoriontzuenetako bat, herrialde zoriontzuenetako bat topatuko dugu, Afrikako ipar-mendebaldeko itzelesko herrialde horretan. Izan ere, 20 etnia baino gehiago bizi dira elkarrekin Senegalen. 20 etnia eta 20 hizkuntzatik gora. Egia da, Senegalen frantsesa edo ingelesa hitz egiten dela, Dakar inguruan frantsesa hortik berago, kostaldean, Ziguantxorren eta ingelesa, baina kultura eta etnia desberdinek aberastasun eta zoriontasun itzela ematen diote Senegal herrialdeari. Bueno, Dakarretik, hiriburutik hain zuzen ere, etorri zaigu Jamu izeneko dantzataldea. Dakarreko arrantzale auzo bateko kulturetxe baten elkartzen dira, Jolof izeneko kulturetxean, gazteak, nagusiak eta haien helburua Senegal osoko etnia diferenteen kultura eta ondarea bizirik iraunaraztea da. Eta horregaitik ateratzen dira handik eta ibiltzen dira herrialdez herrialde haien kulturaren berri ematen. Senegalei buruz hitz egiten badugu, haien musika tresnei buruz ere hitz egin behar dugu. Perkusioari buruz hitz egingo dugu. Eta hementxe ikusiko duzuen lehenengo dantzak sadar izena dauka. El sadar es un tambor muy grande. Y además es un tambor que usaban durante muchos y muchos años las comunidades de la etnia Wolof para comunicarse entre sí. Se dice que usando el sadar se podía lograr una comunicación de hasta 15 kilómetros de distancia. Aparte de la etnia Wolof, existen otras etnias dentro de Senegal y la etnia Lebu dice que la utilización del sadar no es solo para alegrarse la vida, disfrutar de la música o comunicarse, sino que también tiene una especie de función o de misión curativa relativa a la medicina natural. Se dice que con el ritmo del sadar en muchas comunidades se puede luchar contra los trastornos mentales. Dice que el ritmo del sadar, si uno se concentra bien, alimenta el espíritu y es fuente para luchar contra las pesadillas o problemas mentales que algunas personas pueden tener. Esa es una de las creencias que tiene la etnia Lebu. Y hemos hablado que Senegal tiene costa, pero también tiene selva. Eta oianean animaliak bizi dira, eta Afrikari buruz hitz egiten dugunean ezin dugu lehoia ahaztu, eta lehoi bat ikusiko duzu ere hemen. Lehoi faltzuaren dantza ekarriko dutelako senegaldarrek. Oianean sartuko dira gerlariak, eta batean lehoi bat ikusiko dute, eta lehoi horrek gerlariei indarra emango die. Ukaezina izango den indarra, mendera gaitz bihurtuko dituena, eta lehoi horrek emandako indarrarekin ospakizuna handia egingo dute Senegalgo herrietan. Txalo bero bat, Jamu taldearentzat!
Tira ba, Afrikatik, Senegaletik, jamudantza taldea izan dugu eta gogoekin geratu bazarete, gerotxoago, beste zuzeneko emankizun bat ekarriko igute, are biziagoa. Eta ez dut detaile gehiagorik emango momentuz. Bueno, gurean geratuko gara, eta Euskal Taldeen momentu heldu dela iragartzeran atorkizue. Eta gaur, Gipuzkoatik etorritako bi talderi ongietorria egingo diegu. Elgoibartik, Aritz dantza taldea etorriko da. 1973 urtean sortutako dantza taldea. Euskal dantzak hainbat leku diferentetan oltzaratu dituena. Eta Juan Antonio Urbeltz, koreografo eta folklorista ezagunarekin zuzeneko harremana izan duena, baita herri hontako elai-alai dantza taldearekin ere. Euskal dantzak, Euskal Herri osoko dantzak oltzaratu dituzte Euskal Herriko antzokirik handienetan. Miarritzeko Midi antzokian, Gasteizen, Printzipal antzokian, Donostian, Victoria Eugenian, Bilbon, Arriagan, Iruñako Baluarten ere. Eta gainera, nazioarteko folklore jaialdi bat antolatzen dute. 1987tik ona, Portugaleteko elai-alai dantza taldeak lagunduta. Elgoibar hemen kokatzen da, eta Debabarrenan iparraldera egingo dugu, eta Debara helduko gara. Bidean utziko ditugu Mendaro, Lastur, Deba ibaia, Aranak, Errekak, Baserriguneak, Nekazal, eremu ezin ikusgarriagoa. Eta hortxe kokatuko dira, talde bi hauek ekartzen dizkiguten dantzetariko batzuk. Debatik Gurekai dantza taldea etorriko da, 50. hamarkadan sortutakoa. Y el grupo de Deba nos va a traer una danza muy especial, porque no solo las fiestas de San Roque se celebran en Portugalete, también en Deba, donde se encuentra la ermita de San Roque. Y el día 17, que para ellas y para ellos es el Mariñel Eguna, que para nosotros es San Roquillo, el día 17 en el Mariñel Eguna celebran una danza exclusivamente típica de Deba, según como ellos la bailan y de la forma que la bailan. Y es la Jorrai danza. Y es una de las danzas que vamos a ver hoy aquí. Sahagia ikusiko dugu, hortuetako tresnak ikusiko ditugu, atxurra, eta beraz usta sasoia ere Gipuzkoan ematen dela agerikoa izango da. Dantza talde bi hauei, txalo izugarria eskatzen dizuet, Elgoibar eta Debatik, Aritz eta Gurekai!
Bueno, arratsaldeon berriro ere. Elgoibartik eta Debatik Gipuzkoako dantzariak izan ditugu, txaloa gehientzat. Aurreratu nahi dizuet eta ez nuke ahaztu nahi Debako gurekai dantzataldeak Donostiako 15 aldian dantzatuko duela eta musika ikuskizuna eskainiko duela non eta Debako elizan. Esango nizueke Gipuzkoako elizarik dotorenetarikoa edo politenetarikoa dela ez bazarete joan sekulako klaustroa dauka eta gainera hauen magiaren lekuko izan nahi baduzue aukera paregabea hori. Deciros que debido a la meteorología que estáis viendo, nos es difícil seguir. Entonces, daros a conocer la realidad, que es que hay peligro para los danzaris, para subir y para bajar. La meteorología también dificulta el seguir el día de hoy en directo, desde aquí, desde el Paseo de la Canilla. Aire librean gaude, oztopo bat da, eta antolakuntzan erabaki hartu dute, ikusita euriak ez duela etenik, bertan bera geratuko da gaurko emanaldia. Orain, bertan bera geratzen da emanaldia. Suspendemos el día de hoy, ya que la meteorología no ayuda en ningún momento, y continuamos mañana aquí a las 9 de la noche en el 50 Festival Internacional de Folklore del Elai Alai. Txalo bero bat zuei etortzagatik, bihar hemen Zelanda Berria, Mexiko eta Nafarroatik Iruñatik duguna dantzataldea. Gabon eta bier arte!